Ostiralean jakin genuen itsasok udalerri izateko erabakiaren inguruan elegite berri bat aurkeztu behar zuela Espainiako gobernuak. Eta uko egin diola ere itsaso tokiko entitate bezala erregistratzeari. Gipuzako foru adundiarentzat albiste txarra da eta beste behin PPren gobernuaren jarrera zalatzen dugu irmo gainera. Aldundiak libre eta demokratikoki arauak errespetatuz eta itxasoaren babesarekin atutako erabakia da. Gainera nik gehitu nahiko nuke oso parte hartze eredurugarri baten bitartez gainera. Eta esan gainera gure autogobernuaren aurkako beste eraso baten aurrean gaudela. Eta hau ez dugula onartuko inondik inora gainera. Gure autogobernua, gure erakundeak eta gure legeak erasotzen dituztenean, gure herria ari dira erasotzen. Izan ere, Euskal erakundeak gure herriaren borondatea eta nahiak horrezkatzen dituztelako. Azken aldi honetan, Espainiako gobernutik etengabe iragarri duten jarrera aldaketa hori ez dugu inon ikusten gobernuari eta gobernu ordezkarieri eskatzen diegu aldaketa horiek ekintzekin hitzekin neurriekin erakusteko eta gaina nik eskan, eskatu nahiko nioke bengos jarrera hori aldatu dezala biatik aurrera itsasoko ordezkariekin batera aurkeztuko dugu aukestuko dugu e, edabideen aurrean, zeintzuk izango diren erabaki berriak. Aztertu ingo dugulako juridikoki zen den e, egoera berria. Eta juridikoki ere hartu berreko erabakiak adostuak e, izango dira. Garbi dugu, indar guztialekin definituko ditugula, Gipuzkoako foraldundiko gobernu kontxiloak jazten dituen aztertero hartzen dituen erabakiak eta nola ez nagusiek ere onartzen dituen foru arauak. Guk gipuzkoaren etorkizuna lantzen jarraituko dugu. Euskal erakundeok herri honen etorkizunari begiratzen digu ilusioz. Beste batzuk e, tamalez ireganean harrapaturik e, jarraitzen dute. Eta guk euskaldun bezala ez digu utziko ilusioari, eta iluse hori bentsat kentzen